Kaixo, guk Somorrostro ikastetxeko DBH-ko 3. mailako ikasleak gara. Eta bideoen bidez, Elizak euskarari eman dion bultzada adierazi nahi dugu. Angel Mari Unzueta eta bere lan taldeak lausaeta saria irabazi zuela ikusita, eta bikarioa zenez, gure ikastetxetik maiz etortzen zela aprobetxatuz, bere laguntzarekin lanari ekin genion. Zergatik Eliza bultzatu zuen euskararen hedapena historian zehar? Elizeak euskara maite dau, euskaldunak maite dituelako. Nola egin zuen? Lehenengo testua bizkaieraz da 1586koa. 16. gizaldian dago lehenengo dotrina bat idatzita, eta euskaldunak, orduko euskaldunak, euren formazioa Elizan euskaraz hartzeko era izan egien. Bigarren kapitulu bat, 20. gizaldiaren hasieran sortzen da aldizkari bat, revista bat, 1912an. Izena daukana Jangoiko Sale. Eta hor, zabaltzen da herriarentzat, hainbat informazio Elizari buruz, otoitzak, Elizaren informazioa, katekesiak, igandeko evangelioa, aldizkari horrek Jangoiko Sale dauka izena, eta gero ekin izena hartzen da. 1950an sortzen da Bilboko Elizbarrutia. Oin dator Bilboko Elizbarrutiaren historia euskera munduan. Lehenengo, 1950 urtean, euskera esan hizkuntza ofiziala. Momentu horretan, Elizbarrutia sortzeko dokumentua, testua erromatik dator, latinez etorren, eta irakurri zen. Latinez, gazteleraz eta euskera. Gero, zer sortzen da hortik aurrera? Irratigintza, komunikabideak. Hori da beste kapitulu bat Bizkaiko Elizaren historia. Radio Popular sortu zen 1960an. Eta orduan be, emizioren bat egiten zen astero, igandeko evangelioa komentatuz, apaiz bat egiten zuen programa txiki bat. Gero, 1973an, horrazten da lehenengo programazioa egunero bizkaieraz. Beste kapitulu bat, ikastetxeena. Gure ikastetxeak be, ikastolak, lanbide eskolak, kolegioak, euskera indartu dabe urteetan zehar. Diktadura amaitzean, jentea prestatu egin behar zan. Eta hortik sortu zen gero, Labairu ikastegia. Labairu ikastegia sortu zen 1975an, euskera hizkuntza bezala aztertu, tradizioak eta antzineko kontuak eta errekuperatu, eta etnografia, hau da, herri baten kontzientzia edo horri buruzko lanak babestu. Zer esango zen guke euskararen aldeko konpromesu horrekin jarraitzeko? Zuek hori, erabili euskara. Hori da zuen kontribuzio da aportaziorik handiena euskara.